Gure helburua izango da L karratu eta LZ-aren aldi bereko funtzioak ateratzea eta baita honen inguruko autobalioen informazioa ateratzea, baina beste metodo bat aplikatuz, beste estrategia bat aplikatuz. Orduan, autofuntzio hauei era honetan izendatuko ditugu. I, lambda, m. Beraz, bi zenbaki kuantikoak izango ditugu. Lambda egongo da L karratuarekin lotuta eta m LZ-arekin lotuta egongo da. Eta funtzio horiek bai tita eta firen funtzioan ditugu, ze eragileak goratzen baduzuen R-ren independenteak direlako. Orduan, gure lehenengo estrategia izango da LZ-aren autofuntzioak aztertzea. Bueno, LZ-aren eragilea oso simplea da eta hori da ja aurreko atal batean egin genuena. Eta hori egiten badugu, orduan, badakigu hementxe ateratzen diren aldi bereko autofuntzio horiek, izango dutela titaren menpekoa den ekarpen bat, funtzio bat, non funtzio horrek ere izango du bai lambda eta m-ren menpekotasuna, eta hause bakarrik titaren menpeko izango dugu, eta gero bestaldetik LZ-aren autofuntzio izateko, firekiko menpekotasuna eber im fi bezala izan behar da. Non hor txagertzen den m hori, zuzenean dago erlazionauta LZ-aren autobalioarekin. Eta betetzen du ondorengoa, ez? Hauek, autofuntzio hauek, LZ-ak autofuntzioien gainean aplikatzerakoan, badakigu ematen dutela MH barra I lambda M. Orduan, LZ-aren autobalioa MH barra ditugu. Non, M hori, edozein zenbaki osoa izan daiteke, positiboa zein negatiboa. Beraz, esaten ari garen bezala hementxe dagoen M hori zuzenean dago lotuta LZ-aren autobalioekin. Eta lambda definitzen du nolabait L karratuaren autobalioa. Hau da, L karratu I lambda M-ren gainean aplikatzerakoan, eman beharko luke lambda L karratuen autobalio izango dana bider autofuntzio hori. Orduan, hementxe izango dugun helburua, izango da aztertzea, zein den L karratuen autofuntzioiek, jakinda LZ-aren autofuntzioak hauek direla, beraz, gure helburu izango da aztertzea zeintzuk diren hauek, hori alde batetik, eta gero bestaldetik zeintzuk izan daitezken hementxe daukagun L karratuaren autobalioiek. Baina guzti hori bestera batean egingo dugu. Hau da, ez dugu aplikatuko hementxe dagoen zuzenean aterako litzaigukeen deribatu partzialen ekuazio diferentziala, hementxe L karratu bere eragile diferentzialekin ordezkatuz gero lortuko genukena. Hori egin dugu, bai? Eta badakigu ez dela horren erraza, ateratzen zaigun Legendreren ekuazio elkartuak ateratzen zaizkigu, beti zirela horren errazak, gure helburu izango da egite hori beste modu batean. Eta horretarako definitu beharko ditugu beste bi eragile berri batzuk, L plus eta L minus horiek izango direnak. Bueno, hasteko L karratu eragile bera jar genezaken ondorengo eran. LX karratu, LI karratu eta LZ karratu bezala. Orduan, LZ karratuaren zati honek ez du inolako zailtasunik ematen, L karratuen autofuntzioak ateratzerako orduan. Orduan, berriro, azpimarratu nahi dut. Badakigu LZ-aren autofuntzioak hauek direla, badakigu LZ-aren autobalioak MH barra direla, baina ez dakigu oraindik zeintzuk diren bai L karratuaren autobalioak eta L karratuaren autofuntzioarekin lotutako ekarpen hauze. Eta gure helburua izango da, bi horiek ateratzea bestera batean. Bueno, orduan, L karratu honen gainean aplikatzerakoan, hementxe daukagun LZ-aren eraginak ez du inolako zailtasunik emoten, ze LZ-ara karratu honen gainean aplikatzerakoan, M karratu, H barra karratu ekarpena emango luke. Orduan, honek ez du, zailtasuna handiago dator, zer esanik ez ekarpen honek. Bueno, lehenengo eta ben, hau ikusita, badago lambda eta m-ren arteko erlazio bat. Ikusten dugu ekarpen hauze beti positiboa dugu. Eta hori da, hauze dugu MH barra karratu LZ-arekin lotutako ekarpena. Beraz,
L karratuen autobalioa lambda badugu, lambda hori izan behar da handiago edo berdina LZ karratuaren ekarpena soilik kontutan hartzen badugu, orduan handiago berdin, M karratu H barra karratu. Orduan, hau da dagoen lambda eta M-en arteko erlazio bat, hori da buruan izango duguna. Orduan, esan dugunez, gure zailtasuna da honek ematen duena, eta hori aztertzeko beste bi eragile definituko ditugu. Ez dakik goratzen duzuen, baina ostilatzela harmonikoan Hamiltondarrak zuen ekarpen kuadratikoa dela eta hortxe definitu genuen bi eragile. Ekarpen kuadratiko hori faktoratzeko nahian. Hementxe daukagun ekarpen hau ikusten duzu ez baita kuadratikoa dugu. Eta helburu berdinarekin beste bi eragile definituko ditugu. Alde batetik, R plus, L plus izango dugu LX gehi ILI. Ikusten duzuenez, eragile hau ez da hermitikoa, ze honen adjuntua egiten badugu, ze ateratzen zaigu? Honen adjuntua egiten badugu, ateratzen zaiguna da LX minus ILI. Hori ateratzen zaigun beste eragilea. Eta eragile horri deituko diogu L minus bezala. Eta oraintxe bertan esan dugun bezala, L minus da L plusen adjuntua. Bueno, hau da, hementxe ditugun, definitugun beste bi eragile horiek. Interesantea da, lehenengo hurbilketa bezala, aztertzea zeintzuk diren bi eragile hauen trukatze erlazioak, hau da, bai L karratuarekin eta LZ-arekin duten trukatze erlazioak. Eta hoitxe da, oraintxe bertan egingo duguna. Batez ere, hori da, bi eragile hauek agian hobeto ezagutzeko estrategia bat. Orduan, zeintzuk diren lehenengo trukatze erlazioak. Hori da, aztertuko duguna. Lehenengo eta aztertuko dugu zeintzuk diren, L karratu eta beste bi eragile hauek daukaten trukatze erlazioa. L karratu, eragilea L plus eta L minusekin. Hau erraza dugu. L karratu trukakorra da L-ren edozein eragile osagaiekin. LX ileirekin eta LZ-arekin L karratu trukakorra da. Eta L plus eta L minus ikusten duzuenez osagaiekin dago osatuta. Orduan, hauek trukakorrak dira. Hori alde batetik. Hori da daukagun lehenengo puntua. Bigarrena, aztertuko du zein den L karratu LZ-arekin duen, ez L karratu barkatu, LZ-ak, orain hurrengo pauso izango, LZ-ak L plus eta L minusekin duen trukatze erlazioak. Ze gerorako hauek interesanteak izango ditugu eta horregatik aztertuko ditugu. Leheneko eta behin egingo duguna izango da hauek garatu. Orduan hauek egiten garatzen badugu, LZ, L plus minus era honetan adiraz dezakegu LX plus minus ILI. Lehenengo ikurra argi dago, goiko ikurra plusekin dago erlazionatuta, L plusekin dago erlazionatuta, eta beko ikurra L minusekin dago erlazionatuta. Eta notazio horrekin jarraituko dugu. Orduan, trukatze erlazioen propietateak aplikatzen badugu, hemetxe dugu, batura hause banatu egin dezakegu, LZ, LX-en arteko trukatzailea, eta gero dugu plus, minus, I, LX, LX ez LZ, eta LI-ren arteko trukatzailea. Bueno, trukatzaile osaien arteko trukatze erlazioak aztertzeko hau da gogoratu behar duguna. Zein den, adibidez, erlazio bat, LX, LI-ren arteko trukatzailea IH barra LZ-aren berdina dugula, eta orduan, segun eta nola aldatzen diren, hementxe dugun osagaiak positibo o negatibo izan dezakegun. Oda, ordulari orlatzaren zentzu berean aldatzen badira, orduan positiboki izango dugu. Bestelako aldaketa negatibo izango dugu. Oso ondo eta hori egiten badugu, orduan, geratzen zaiguna ondorengoa da.
Lehenengo eta hemen daukagu LZ eta LXen arteko trukatzea. Ikusten baduzue, hau aldatzen badugu LZ ona pasatzen bada, LX ona pasatuko litzateke, eta hemen izango genuken da IH barra LI. Odan, lehenengo trukatze erlazioa dugu IH barra LI. Aldiz, hementxe daukaguna, ezin dugu lortu ordularien orratzaren zentzuan hementxe dagoen eragileen ordena aldatuz gero, orduan hemetik geratzen zaiguna da plus minus I eta LZ LIren arteko trukatzailea geratzen zaiguna da minus IH barra LX. Osondo. Beraz, hau da daukaguna. Bueno, orduan, hementxe pixka bat txukunago jartzen badugu, hementxe geratzen zaiguna da IH barra LI, eta hementxe daukagu I bider I minus bat, minus horrekin geratzen zaigu plus, beraz daukagu plus, minus, H barra LX. Beraz, hementxe geratzen zaiguna da plus, minus, H barra L plus, minus. Hau da geratzen zaigun beste trukatze erlazioa. Eta guretzat hori erabilgarria izango du. Bueno, bi gauza ikusten dugu. Lehenengo eta behin ikusten dugu nola L plus eta L minus L karratuarekin trukakorrak direla. Beraz, horrek ematen du, bueno, gero ikusiko dugu. Eta gero bestaldetik, beraz, horrek ematen du L karratuan autofuntzioak, L plus minusen aldibereko autofuntzioak izan daitezkela. Hori da, hemetik atera dezakegun mezua. Bestaldetik, hementxe daukagun LZ eta L plus minus arteko hau ez da zer. Beraz, horrek esan edu ziurazki ez dugula lortuko L plus, L minus autofuntzioak, LZ-en autofuntzioak ez direla izango L plus eta L minus autofuntzioak. Bueno, zer da honek duen ondorioa? Bueno, orain, hurrengo urratsan egingo duguna izango da, aztertuko dugu ze ezaugarriak dituen, L plus edo L minus, gure L karratu eta LZ-aren aldibereko autofuntzioen gainean aplikatzerakoan. Ea ze nolako emaitzak ematen duten hauek. Bueno, horretarako aztertzeko zein izango den eragi hauso honen gainean aplikatzerakoan, ateratzen diren uin funtzioak daukaten ezaugarriek aztertzeko, egingo duguna zera izango da. Bi pausotan egingo dugu. Aztertuko dugu zein den aterako den uin funtzio horren L karratuen ezaugarriak eta LZ-en ezaugarriak. Eta hori nola egingo dugu? Bi pausotan egingo dugu. Lehenengo eta behin. Egingo duguna izango da, lehenengo pausua bezala, egingo duguna izango da L karratu, aplikatuko dugu lehenengo hasiko gara L plusekin, bai? L plus i lambda mren gainean. Hau da, aplikatuko du L karratu, L plus bider uin funtzio, autofuntzionen gainean ateratzen den uin funtzioen gainean. Pixka bat enroiatu naiz, ez? Baina ikusi nahi dugu zein den L karratu aplikatuta honen gainean. Bueno, horretarako gauza bat kontutan hartuko dugu. L karratu eta L plus trukakorrak direla. Beraz, buelta eman dizaiokegu honi eta emaitza ez da aldatzen. Bai? Ordan, hau dugu berdin, L plus, L karratu, i lambda m. Baina gu badakigu L karratu honen gainean aplikatzerakoan hau L karratuen autofuntzio bat dugu, erorretan definitzen dugulako, eta ematen du lambda L karratuaren autobalioa bider autofuntzioa. Gero, L plus aplikatu behar dugu honen gainean, eta lineala denez lambda hori kanpora ateratzen da, eta hau geratzen zaigu berdin lambda bider L plus i lambda m. Orduan, ikusten baduzue,
L karratu honen gainean aplikatzerakoan ematen diguna da lambda bider gauza bera. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du hau L karratuaren autofuntzioa dela ere. Eta zein da honi dagokion autobalioa? Lambda. Baina eske hori orduan izan behar du baita I lambda M edo horren proportzionala den bat, ez? Hau da, lehenengo honekin ateratzen dugun informazioa zera da. L plus I lambda M-ren gainean aplikatzerakoan ateratzen dela berdin I lambda M, hau da, lambda balioa ez da aldatzen, eta M-eri buruz ez dakigu printzipioz ezer. M agian diferente izan daiteke, M primaren bat izan daiteke jarriko dugu M prima, baina ezin dugu esan M-ren balioa ez dela aldatzen. Behintzat lehenengo arrazonamendu honekin. Beraz, hori dela eta esango dugu M plus I lambda M horren gainean aplikatzerakoan ateratzen zaiguna I lambda M primaren proportzional la den bat, ze, karo, hau edo bider konstante bat izan da, ezaugarri ere hau beteko lukelako, ez. Bueno, hori da orduan daukagun lehenengo ezaugarria. Hau da, ateratzen duen ondorioa da, L plus honen gainean aplikatzerakoan ez duela aldatzen lambdaren balioa. Hori da, eta hori gertatzen da L karratu L plusekin trukakorra dalako. Beraz, hori dugu lehenengo ezaugarria. Bigarrena ezaugarria da gauza bera egingo dugu, baina orain LZ-arekin. Egingo dugu izango da LZ, aplikatuko dugu L plus lambda M-ren gainean. Bueno, zer egingo dugu? Gu badakigu zein den LZ I lambda M-ren gainean aplikatzerakoan, orduan egingo duguna izango da, honi buelta emango diogu, baina, klaro, buelta emateko zer da kontutan hartu behar duguna? Kontutan hartu behar duguna lehen kalkulatutako trukatzaile hau, ezta? Eta trukatzaile honen arabera, daukaguna da, hementxe jarriko dut, trukatzaile honen arabera, daukaguna zera da. LZ, L plus, dala berdin, L plus LZ, plus, hementxe daukagun goiko ikurra hartu beharko genuke, H barra L plus. Hau da, daukagun erlazioa. Orduan, hementxe daukagun LZ L plus zen ordez jardezakegu hementxe daukagun guzti hori. Orduan jardezakegu berdin L plus LZ hau aplikatuta I lambda M-ren gainean alde batetik eta gero bestatetik daukagu H barra LZ berriro I lambda M-ren gainean. Bueno, orduan jarraituko dugu honekin. Orduan, oraintxe bai badakigu zein den LZ I lambda M-ren gainean aplikatuta. Hori da, hau LZ-aren autofuntzioa da, ez da? Orduan, hortik ateratzen dena da autobalioa, da MH barra bider I lambda M. Hori alde batetik. Eta gero bestatetik gauza bera. MH barra I lambda M. Orduan, zein da hementxe geratzen zaiguna? Hementxe geratzen zaiguna da L plus honen gainean aplikatuta. Hau konstante bat denez, atera dezakegu eragiletik. Orduan, geratzen zaiguna da MH barra L plus I lambda M. Eta gero daukagu hemen, hau ez da, hau txarto jarri dugu, hau dugu, hementxe L plus dugu, hementxe LZ bezala jarri dugu, hau ez da egia, orduan zuzenduko dugu, hau L plus daukagu, L plus, orduan gehi H barra L plus I lambda M. Hori bai. Eta orduan, hementxe daukaguna L plus
I lambda M bietan agertzen denez, kanpora ateratzen badugu, geratzen zaiguna da M gehi bat, H barra, L plus, I lambda M. Orduan, bitu ze ateratzen den. LZ honen gainean aplikatzerakoan, hau azken finean beste funtzio bat izango da, ateratzen zaiguna da hori bera, L plus I lambda M, bider konstante hau. Horrek esan nahi du? Horrek esan nahi du hau LZ-aren autofuntzio bat dala. Horrek esan nahi du I L plus I lambda M LZ-aren autofuntzioa dala. Eta berari dagokion autofuntzio horri dagokion autobalioa dala M gehi bat H barra. Beraz izan beharko da M gehi bat zenbaki kuantikoa, LZ-aren zenbaki kuantikoa duen autofuntzio bat. Eta lambda zein da? Printzipioz lambda edozein bat izan daiteke, lambda prima izan daiteke. Orduan, hori da LZ aplikatzerakoan ateratzen dugun ondorioak. Orduan, hementxe daukagun bi ondorio, oraintxe kombinatuko ditugu. Lehen, ikusi dugu nola L karratuaren ezaugarriak aplikatzerakoan, ikusi dugu nola L plus honen gainean aplikatzerakoan, lambda konstantea mantentzen duela eta M-eri buruz ez genekien ezer. Hemen LZ-aren ezaugarriak aztertzerakoan, honen gainean aplikatzerakoan, ikusi dugu nola L plus honen gainean aplikatzerakoan, M-eren balioa batean igotzen duela, lehen ez genekiena, oraintxe bai badakigu batean igotzen duela, eta lambdaari buruz ez genekien ezer, baina lehendik bagenekien ez duela aldatzen. Orduan, bi hauek kombinatzen baditugu, ateratzen dugun ondorioa hauxe da. L plus I lambda M-eren gainean aplikatzerakoan, izango dela, proportzionala, I lambdaren balioa berdin mantentzen da, eta M-eren balioa batetan igotzen du. Honen proportzionala. Horrek zer esan edo proportzionala izango dela? Konstante bat, konstante hori zer esanik izango da, lambda eta M-eren funtzioan izango da, bider I lambda M gehi bat. Hau da ateratzen dugun ondorioa. Badakigu zerk egiten duen L plus autofuntzio horren gainean aplikatzerakoan, horren bat du konstante bat, printzipioz oraindik ez dakigu zein den konstante hori, baina beste atal batean aterako dugu zein den konstante hori. Ze hori oso importante izango da guretzat. Baina momentuz geratuko da gara horrekin. Egiten duela da M-eren balioa batean igotzen duela eta lambdaren balioa berdin mantentzen duela. Hori da atera dugun ondorioa. Importante izango den ondorioa. Hori alde batetik. Baina gero bestaldetik, eta era berean ikusi egin dezakegu halako ondorio bat, halako ondorio batera iritsi egin gaitezkela L minusekin. Ez dut frogatuko, baina jarraitu dezakezu hementxe jarraitutako egindako pausu berdinak. L minus hori I lambda M-eren gainean aplikatzerakoan egiten duena ez batetan igo, baizik eta batetan jaitsi. M-eren balioa. Lambda berdin mantentzen du, baina M-eren balioa batetan egiten du. Eta hori dela eta horrek ematen duen, adierazpen izango, konstante bat, aurrekoaren diferente izango dana, prima, bezala izanatuko dugu, lambda hause eta M-eren eragina izango du, bider I lambda M bat. Hau da, atera dezakegun, berriro diotzuet, estrategia berdina aplikatuz, atera dezakegun ondorioa, L minus, L karratu eta LZ-aren autofuntzioen gainean aplikatzerakoan. Bitu, hau atera dugu, naiz eta oraindik ez dakigu zeintzuk diren hauek, zeintzuk diren uin funtzio hauek, eta ez dakigu zeintzuk diren lambdaren autobalio horiek, ezaugarriak dituzten horiek. Baina gauza bat ikusten dugu, gogora ezagun oraintxe hartuko dugu guretzat oso importanteak izango diren bi erlazio hauek, alde batetik. Eta gero bestaldetik ikusi dugun beste M-eren limitea. M-eren limitea lambdarekin dago erlazionatuta. Lambda da handiago berdin M karratu H barra karratu.
Orduan, bi hauek kombinatuko ditu. Orduan, ikusten dugunez, L plus honen gainean aplikatzerakoan batetan igotzen du, berriro L plus honen gainean aplikatzerakoan I lambda M gehi B lortuko genuken, beraz, horrela, joango ginateken M-ren balioa batetan igoz, lambdaren balioa finko egonik. Baina M-ek limite bat dauka. Badago lambda baterako, badago M maximo bat. Beraz, L plus hori, L plus, aplikatzen badugu lambda baterako M maximoa dagokion uin funtzionen gainean, honek derrigorrez 0 eman beharko du. Ze 0 ez badu emoten, beste funtzio bat ematen badu, berriro aplikatuko genukeen L plus, eta M maximoa baino handiagoko duen M-ren uin funtzio bat lortuko genuken, eta hori ezinezkoa izango litzateken. Beraz, hori ez gertatzeko daukagun era bakarra da hau gertatzea. Beraz, holako erlazio bat bete behar da inkonsistentziarik ez izateko. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik daukagu beste bat. M-ek badauka balio minimo bat. Zen esanik ez negatibo izango dana, ze M-ren balioak negatiboak izan daitezke. L minus ere aplikatzen badugu I lambda M-ren balioa minimoa den balioari dagokion autofuntzioren gainean, honek ere 0 eman beharko luke, ze bestera jarraituko genuken L minus aplikatzen eta M minimoa baino txikiagoak diren M-ak lortuko dituzken, eta hori zinezkoa izango litzateken, ze lambda horrek dauka limite bat, markatzen du limite bat. Beraz, bi erlazio hauek betetzen dira. Eta bi erlazio hauek oso importanteak izango dira hainbat informazio ateratzeko. Bi erlazio hauetan, oinarrituko gara bi erlazio hauetan, ateratzeko lambdaren inguruko autobalio, L karratuaren autobalioen inguruko informazioak, ateratzeko uin funtzio hauen informazioari buruz, informazioa ateratzeko, uin funtzioen forma ateratzeko, baina hori egingo dugu hurrengo ataletan. Beraz, hurrengo ataletako daukagun helburuak ondorengoak dira. Lehenengo eta behin, esan dugu L plus honen gainean aplikatzerakoan batetan igotzen duela M-ren balioa, beraz izango dela konstante bat, bider I lambda M gehi bat, atera nahi dugu zenbat balio duen konstante hori. Bai L plusen kasurako eta L minusen kasurako. Konstante horien adierazpenak atera nahi ditugu. Eta gero bestaldetik, bi erlazio hauek esplotatu nahi dugu, zehaztu eta aztertu nahi dugu, ateratzeko lambdaren inguruko informazioa eta autofuntzioen inguruko adierazpenak ateratzeko. Baina hori, ondorengo ataletan aztertuko ditugu.